Bueno. Ba, azkenengoko lana egin dutena da hori. Izen hementzat Eusko Hiztegi antzineko elea. Da oso pisotsu da. Lehenengo partea da notas previas. Han esaten dut, zeitxik egin dut hiztegi horrek, zeitxik esaten dut, esaten dutena, la justificaciones, hipótesis, hipótesis. Bigarrena, antítesis del E H H E. Euskaltzaindiak ataiko, hiztegia, txarto ikusten dutena neure ustez, ba, hitz dut, hau lan ez da, esan behar da beste modure, eta lauren da piku horri dekoz. Pisotsu da. Hau bestea, hirugarrena, toponimia de amplos de los Iberia, Francia, Grecia, Canarias, Corsica, Turquia, hainbeste horri beste derrela. Laugarren partea, no veo topónimos castellanos en Euskal Herria. Euskadiko gobernotik eskatu dabie Deustuko jenteri, oye, explícanos cuáles son las franjas en que se hablaba castellano y los topónimos castellanos, como Pedernales, Las Carreras, holako, ez dauz. Bat ez, bat, B ez. Ez dauz toponimo erderazkoak, ez Espainian, ez Euskadin, ez inon bez. Zarrak, orain berriz ere bai, Alfako fabriki, edo horrek. Da, azkenean, mal, muy mal, todo muy mal, ze ikusten dut txarra egin dauena Euskaltzaindiari. Nere ustez, da, gauza asko dauz txarto egite, ez dut esango gehiago. Zer da Euskal Elea? Nondik mintzatzen za? Nondik egon da hedatuta? Da nortzuk mintzatzen zauen euskeraz? Nirentzat, klaru dau, zarrena, hizkuntza zarrena, Europa guztian, da Ipar Afrikatan, egiten zana euskeraz da, euskeraz antzekoa. Nondik dau hedatuta? La isla del Hierro, Canariasetik, la Capadocia. La isla del Hierro, antza erderaz isla del Hierro, hola ikusten du, baina pentsatzen duzu L I R O, beste gauza bat duela dau esan. Da, Kapadozia, pentsa bizuie, zia pintxoak dirala. Da Kapadozian, ikusten baduzu esan da Kapadozia, ba, harritze puntazkoak asko dauzena. Beste gauza bat, neuranesiatakoa, Galilea, Gallo Ilea, el mar muerto. Gallo Ilea, euskeraz dago esan da. Da beste lago bat, lago Caspio, gatz, gatza, pio, precipitao. Precipitar, erderaz be, precipi, deko. Zer gu dau esan lago Caspio? Gatzorten dago. Gatza larri deko, lago horrek, da gatza piatu eitzen da, Caspio. Berba zaharrak, handik goitzi betik eta lau guztietatik. Da, ze bat urte egingo dauie euskarako berbak? Asko. Grezian, Laodicean, ikusten dugu heroek, esan dugu Aquiles, Aquiles, el inmortal. Bai esaten duten badugu hori Aquiles, ak, arrek, hil, ez, el que no muere. Ez dakit kasualidade bat era, bai kasualidade asko ez dauz. Beste bat, Paris, par, antzekoa, iz, eguzkia, el parecido a la luz, el brillante, el tal, Paris, Penélope, Ulisesen Andrea, bakizu zein dagoen, eh? Josi Eguen da Penélope, P, Pen, Pentsue, enkargue, Lopea, la que tenía un gran encargo, no podía acabarlo. Eh? Hortik dekoguz. Da, la Biblian bere bai, a Caín, Abel, Eva, Paraíso, da, hainbeste, hainbeste, hainbeste izen euskeratik atarata. Zenbat urte? 2000 urte Kristo baino lehen, gutxienez. Eh? Da gero toponimia guztiz erderaz bakarrik dau idatzita. Ez dau besterik. Noiz da hori? Nere ustez, tire tu gorantza. Joseba. Gorantza tire tu. Hau da hartu duten hipotesiz. Hipotesiz ona bada, esan dut hipotesiz. Eh? Antzineko, Nuestra hipótesis de partida. Euskera antiguo con más de 40.000 años, bueno, 40.000 esateko, 40.000 edo años de antigüedad. Handik, Babelen ostetik, Babel nirentzako da babestu elea, babestu elearen Babele, Bab elen, Babelen, ni naiz sinistekatiko gizona, bai, Babelek ondo esplikatzen dau. Babelen ondoren, galdu dira berbak, bai, handik dator oraingo euskeria, latinek, romances, eta beste batzuk, latinen ondoretik. Da zelan dakigu hori holan dala? Ba, oso erreza da. Gu euskaldunek, nondik urteten, esaten dut, nondik urteten dau eguzkitze? Sortaldetik. Sortu alde, zortzi letra. Erdaldunek, da latinek, zelan izaten txoie? Este. Bai, este, kanbilo bateko, iz eguzkitze date bizi danean lugar. Iste da eguzkitze bizi den lekua. Eguzkitze duten da goizetik, handik, iztetik, da nor sartzen da sartalde. Bai, erderakoak, da latinakoak esaten du gauze asko politxa hauek. Oi, izte. Iztea, eguzkitze oire doa, oestetik. Latinezko silabak edo erroak dira ez, euskerakoak, bai noiz ditaz horrek, handik. Handik da, ondo kontserbatzen gu zortzi letra da erdaldunek lauaz. Izte, da izte. Da honelakoak bestetan, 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 beste, horregaitxik diez atzekoak. Da geureak esan dauie, latinetik hartu dugule, euskerako ez jauna. Erroak bardine dira, da Babeletik datoz. Orain, zer gehiago esaten dut? Ba, ez dago ezer, ez dut ezer zarragoa, eh? Beste hipotesis, hipótesis de los filólogos. Filólogoak pentsatzen dauie, en la remota antigüedad no saben qué hubo. Ez dakigu, no sabemos. Ez dakigu, ezin dauie ezer jakin. Les fallan escritos. Da, si, da libroak ez badu ikusten zeo zer ez dakit zertan. Y sin ellos no pueden trabajar, están limitados. No saben si hubo preindos, persas, babilonios, celtas, un caos. Da nada ez da. Erra dugu. Beharbada dator del asirio, del griego, del babilonio. Pero dicen, sin tener prueba alguna, que apareció por arte de magia el latín que traspasa al moribundo euskera cientos de voces. Osea, ez dakit nondik datorren latinek. Latinek ba, ehunetik, 60 berba gitxien lez euskerak hartuta dekoz. Da horregaitxik diez bardinek, antzekoak. Da hori da neure proposamena, eh? Tiratu gora. Erroak. Erroak dira, erroa barik ez dute askorik egin. Da toponimia ulertzeko jakin behar dugu zeintzu den, aditasunek, aditasunek zelan markatzen da. O, handi, so, handiagoa, oso, gehiago, handiagoa, gehiago, gehiago, handiagoa, gar, luzie, handia. Esaten dugunien maitegarria, zu zara nere maitegarria, dekogu berba bi. Gar, luzi, da hi, indarrak emoten duzula. Zenbat maite duzu, askori, maitegarria, zoragarria, Zoragarria. Ba, horrek diez arroak, eh? Ano, ana, oso handi, o handiena, no se trata de voces latinas, significa algo muy grande o a lo grande. Da emekuek kanbitzen dauie, ona dana guztiek, eh? Toponimoak aldatu egin dauie, kanbitzen jakin barik zer gu dau esan. Ma, handitasunen neurria dira. Erderaz, mayor, máximo. Halan be, ma esalike, likido, mama, mamu gozoa, mare, mare, gu izaten txogu itsaso, itsasoa, i, ure, txa, asko, da so handia, ozeanoa. Bai, latinetik behitu zelako berba politxa eta dagoien. Ma, ma, ure, dare, dekona, mare. Perfecto. Latine da, ez, latinek ez deko ez, ez ma, ez re. Eh? Bai ez eitxik, ze hango jentie beste evoluzio bat ebil dauie, ez gure modukoa. Mamado, beteta, toper arte. Pasa, gora. Latineko, pentsatzen dugu, hitzak direla, eh? Arima, ari, aurrera estiretu, eh? Aurrera estiretu, eh? Dama egiten dauena. Arima da, injarra mozten ibiltzeko. Eh? Aritan ibiltzeko. Ari, mari, lare, re. Raíz para el relativo, para indicar composición, esencia, maré, el mar. Lore, conjunto de lo, da, pétalos, da sépalos. Lo. Lare, conjunto de arena. Ure, el agua, ur, es ure capado. Piré, los picos, ne, nevado o de grande Pirineo. Ar, ar gu dau esan, vellosidad, arbak, arbak. Arbusto, bueno, barba, ba, arba, beko arbak. Calvo, ka arba, ez dekona horiek, horien, neure modure, kalboa. Arbusto, ar, huts. Arbusto, arba guztiek beriganetik hasten dira, ez deko ye erdiko tronkorik. Da, horrek gauzer, la, ez dire latin, eh? Arbol, ar, hor, rama elevada, vegetal con tronco, erdiko tronkoa deko arbolea, da horrek doa, da arbak goitik. Fi, es raíz para pincho, bueno, zigorra da, pintxoa, pintxo, pintxo sakatu, baina di, justizia, justizia da kastugar, txarrari ziatua. Txarra bazeran ziatu ingo txuia. Aina, eina, oina, ina, uña, beste gauze be, esan diez, bai, toponimian, raíces para roquedo, España, es aña da, es puntas, puntas puntas da bina, espata, España, espina, da aña. Gibraltareko erroja handizea, triangulo osoa, hori da España. Ai, es rey de corriente, da jakin barik ai zer dauen esan. Oso gatza da, argitutea zer gudan aire. Ez, euskera, erdera aire. Ai, re, relativo, la corriente. Aize, gure da, aize, ai corriente, mase, fine. Corriente fine. Corriente beira. Ib, ure, ure, berba, silaba asko deko zure. I, u, ure, ma, i, ib. Ib, ib. No, no, no da, ibai, ibai, corriente de agua, ib, aia. Bermeoko arrantzalek esan dute, aia, dauzenean, itsasoaren horre markak ikusten dira, beste kolore bategaz, horre die aiak, corriente. Da Bermeoko berbatik ataratzen dute horrek, aiak, ai, corriente isa. Ibezagoa. Ibon, no ez da, aire, aizi, Iboiak, Iboi. Hemen Giputxek haserratu ingo dira neuaz. Giputxek da Euskaltzaindia, nube esateko hodeiak esaten da horiek. Da besterik ez du topako. Sartzen zara hiztegian, ez, hodeiak. Bai, hori barbarismoa da. Benetako, nire ustez, benetako berbea da, no, on dago, Iboi, Ib, agua, ure, da hoi, han dau ure, loguretan, Iboian. Iboietik, ata daue Idoia, letra bat kanbieta, da gero da, buelta bat emon da danari, Idoiak. Idoiak ez da, ez deko esplikazio hori euskeran. Hau da, Iboia ze gauze politxo, han da gure loitan, eh? Loitan, Iboia. Bueno, bariku ez, amigo. Am, hori amorrotxa esan zune lehen be, hamarra da. Am da, hamarra da, rai, atxineko, rai atado, amor, gran atadura, hor, elevado, amor, amigo, esango dozku, da, del latín amicus, baina ez, amicus ez deko esplikazio hori. Am, i, asko, i izan dagoena asko, dagoena esan, amico, el muy atado de nosotros, bere latinek amicum, hemen dagoe, da sinestu egin dugu, amikotik dagoela ez, ondo hamarra gaur hamarrata dagoena da amiko. Orduan, hemen ikusten dugu zelan latinek eta erderak eta beste asko hizkuntza atxineko, erroak hartun da, bere modure, lan egin daue. Beste bat, gauz, beste berba bat ez, ostabere kabile bidauena, da barkatu. Nire min itxen dozte, nola esaten dozte, barkatu, barkatu, mesedez, ez, barkatu ez, barkatu esan behar da. Barkatu ez da barkoan sartu. Da parkatu, gu dau esan, kalte egin badotzut, parean geratu. Parka, parean geratu. Ez dut esan ezer ez, ez dut hil mine, eh? Euskaltzaindian eskatu bitako horrek gauzek, aldatuteko. Ez barkatu, eta bezan parkatu, parean geratu. Lehengulez, ez dut egin ezer ez. Ez dut esan berbaz zikinik. Ez dut egin zut mine. Parkatu. Parean geratu. Berna. Esaten dozku, Berna, perlak latinetik hartukoak dirala, ez jauna. Ez, Berna da beko ernak. Gorputzetik bera ernatuten direnak, eh? Perlak. Perna da pernile, txarri zen pernile, barri, perna ila, hile dagoena. Bizkor, bizkor, bizikor, beste erroa, garrizkoena da, kor. Kor da erderaz causante, el que produce. Azukera, azu dulce, kor, que produce do. Bizikor, biz, bizia, da horrek esan dozku, euskaltzaindekoa, biz da hor da, atxik da, ez. Hau dago esan, que tiene propensión a ser fuerte, bizkorra, egonkorra, egonkorra, ezin zuen tiretu, bedinkanera, egonkorra, que tiene, bizikor, propenso, de gran vida, fuerte, ágil, ezkondu, ezkondu batzuk, entzuzu ez zer dauen esan, ezkondu. Zer dago esan ezkondu? Ezetza ondu. Ezetza Ni hasikeretan ba pentsatzen esan duten neu be, esku eskatu dela, eh? Jute zara, eman etxera, emoldazu eskue, zeure labina. Ez, ez, ez jauna. Ezkon, gu dau esan, kon ez esatia, da kona gauze bakarra. Bakarra bizintanea, bakarra denean bizi da kon. Da ezkon, Eta ezkondutea, beste bat okitxe zure onduan, ezkondu. Es la ejercer la acción de encontrar pareja, dejar de ser con, konta, kontatu. Zer da kontatu? Ba, konak, hemen dikozu kona montoi bet, da ea konta izu zenbat kon dezona. Kon bat, kon bi, kon bi, kon hiru, lau, azkenien, hori da kontatu. Eh? Konta, kontatu. Ez dira latinezko berbak, eh? Hemen, kontatu, konparar. Kon, kon bat okinen da hemen beste bat parekoa badan, konpara, paretu, konparar. Estegu. Estegu, zer dira estegu? Esteguak, estegu jaiak. Misterio da, bai, gauza erreza da igartzea, zer da estegu. Estegu, Euskal Jendeko jentia ez dira aklaratzen. Hemen, ja, hainbeste, hainbeste, ba, hainbeste, hainbeste, ba, hainbeste horri, estegu gu dago esan amarrado. Estegua. Ze, ez, ez teakaz, hamar zian, ez ziran ogin, ez zerokin kordelak, ez txikotak, ez ez ez. Ez teakaz, animaliz edo, ez ez teakaz, amartzen dira gauzek. Ez, estegua amarrado, comprometido. Orduan, hori uste dut, deko esteguak, eh? Fiestas de amarro, comprometido, ni horregaz handigaz comprometido zera, bizi guztirako, edo, bueno, da horra, hainbeste, da hainbeste, da hainbeste, 4.000 edo 5.000, berba dekotez horrelakoak, gehienak aitzenak, batzuak neuriak, da baten bat anaizena. Seme, bueno, seme, orain ez dut, zelan gabiltza ez denbora, Patxi? Ze falta da? 10 minutu. 10 minutu. 22 doazuz, bai. Bueno, ba, toponimia, toponimian, orain arte etimologian sartzen diranak, ez dau ikusi zer dan euskeraren, zer gu dau esan euskera. Da, pentsatzen du, abade, abade, abadiano, abadatxa, abadean gauzek dirala. Ez, aba gu dau esan roka bajuek. Aba, hemen dekogu abadeatxa bat, ez dakit Gipuzkoan edo Bizkaiko itsasoan badaro, ba, roka plana baja, eh? Roka plana, baja, abadeak, Espainian dauz hainbeste abade. Abade, los abades, abade baso, abade zar, da, abadeak diez roka bajuek. Ez dira altxate beren ganetik. Abadeatxa, abate, aba es bajo, ite lugar de. Abate, aba, abajo, ite lugar de. Roka bajuen dauzen. Sartu izetxez toponimien ikusko zuie. Topa, hor Google, a, los abades, abadesas, da roka bajue beti. Orduan, esan dozkune ezin joz, nik ezin jo sinestu. Da horregaitxik jot hiztegi horrek, eh? Horrek gauzek, neure modura argituteko. Zer da? Ah, beste gauze bat, eskatutentzat, eskatzen dira zari, San Millan, barbaridade egin dago ez San Millaren. San Millan benetako euskerako, izena da, no, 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 hemen nahasten dire, eh? Abade, bueno, Abade Galizian, San Román de San Millán con Dur. Durruma, Durruma da. Durruma. Durruma. Erdaldunek esan dugu, zuble bat dauz. Nos han cambiado el nombre de Durruma por San Millán de San Román. Durruma. Dur, da, buelta egiten dauena. Mendibi dauzan, biribiltzute, da hori dau esan Durruma. Dur, o, handi, ema, las montañas que dan grandes curvas. Alaban be, beste Durruma bat hau. Bueno, da zein gizo dikote, Abedeatza San Román de San Millán, horrelakoak, Durruma, de Cerdeña, Doria, Duria, Durango, Durango, Lumbier, Euskaltzaindia, Euskaltzaindia, o jende, bueno, Euskaltzaindia, edo beste jende egin daue barbaridad bat, Lumbierren. Que Lumbier quiere decir el camino, el nuevo sitio que conduce a Barba, ez, el Lumbier, hemen ez da ikusten ondo. El, hori, el, atzamarrak, elak, elak, el, ela diez, gauze artesak ikusten direna toponimian. El, un, handie, dedo muy grande, bi, er, bi ertzak deko da. Lumbier, hemen ez da ikusten, ez da? Txarto ikusten da Lumbier. Lumbier ikusten badozu, bi erdekoz. Da, atxa handia handia, da erbidekoz. Ertza bidekoz, Lumbier. Da ez dakit esango da, esan? Da, dejar Lumbier como está. El, dedo, lengua, un grande, bi, e, er, hermoso, erguido, borde. Esa bella media calle. Az balitza ez dut esango, Durango, hori da usan, Durango, be, Durangoz, Cuartengoz, da latak, lata, la lata, la tosa, la nestosa, latak, pentsatzen burdine dela latak, piperreko latak, da esan dau horrek, deistokoak, son palabras tomadas del romance tardío. La gu dauena, la gu dau esan pegata. Pegata, baten bestea pegata. La, hemen, la pa, la pea, itxaso, buruzko marino, beti pegata dauena, la pa. Hemen dekogu herri bet, la lata, y similares no tienen nada de romance. Plena toponimia minera de España, Italia, En Italia, Monte Osolano, Monte Osolano, oso, mendi bat handie, da pegata, bestea txikia, no. Ikusten, sartzen bazara Monte Osolano, ikusten, mendi triangulara handize, da alboan beste bat pegata txikia. Saras, Tordesalas, ia, pues, bueno, mila eta mila gauze dauz, erretute dauzela, da toponimian, hor dauz atxineko erroak, inok ez dau ikusu. Espainian ez du ikutu toponimia, ze aurre pentsatzen dau, celtíbero edo celtas edo celtíbero dirala da, ez dau ulertuten da, gelditu ide, ez du ikutu. Gureak ikutu dau, da ezin dau barbariadeak, Barbariadeak asko. Bueno, Segre, hainbeste, hainbeste, sartu den bazari hor, dekozu komunean tranquil, tranquil irakurteko gauzek. Bueno, Cestona, Cestona, zestoa egin daue zestonatik. Jakin barik zer gu dau esan zestona, kanbile egin daue. Zestoa, zestoa, patata zestoa egin da hori, Lejona, Leioa, beste barbaridade bat. Los acabados en ona fueron cambiados por ignorancia por algunos legos en el tema. Ona es grande y plano. Da zestonan dekoz, hainbeste kolina, planuek, aurre diez, cestona. Otros cientos fueron destrozados como sopelana. Sopelanatik sopela, kutsara sopela, txinok izan die, kutsara sopela, barbariadiek. Durruma, Duran, Iruñatik Iruñea. Ez deko ie parkamenik. Ez daki ezer gu dauen Iruña. Iruña diez, hiru oina. Hiru oina, hiru peña. Iruña ez da ez euskeraz, ez erderaz, ez ezer ez. Da, kanbizit dauie. Zorionez, navarroak ez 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 dauie. Da, Iruña esaten txoi Pamplonari. Da hemengoak esaten txoi la ignorancia y el analfabetismo de los navarros no tiene límite. Ez, navarroak arrazoien dauz, Iruña. Igual, Iruña belean, bele bai, Iruña. No veo topónimos en Euskal Herria. Hago un análisis de trabajos encargados por la viceconsejería del gobierno vasco a los de Deusto. Dinero gastado en un asto zoan eta mandu etorri. Inmenso. Ya que todos los códigos que he conocido van al garete. No han acertado ni una. Pues guaracha. La Cogolla. Pentsatzen dut, Cogollos de Tudela dela, eh? No, ez, la Cogolla da puta madreko mendia, eh? Cogolla. Pedernales, ocio, pentsa da, ocio, olgetan ibiltzeko orekoa dala. Latabiko, eh? Latabi pimentoka da batxa. O Berantevilla. Berantevilla, ez, pentsatzen dugu, berante gizon bat esan dala, berante dabila beran lekua. Ez, berante bila beste gauza modu dago esan. Eran latinos algo al 100%. Da, zer eskatuten dut? Ba, horren berba, bueno, beste berba bat oso politxe. Orain be, giputxarrak haserretu ingo da, eh? Bizkaien esan dugu eperdia, popa. Popa da jesarteko lekua. Apa, po, apa, apa txegin. Popa, jesarteko lekua. Eperdia gu dau esan, epai erdia, el corte del medio. Bai, Giputxek sartu dozku, bueno, Giputxek ez dugu kulparik, eh? Horrek ez dugu, akademiakoek dugu kulpia. Sartu dugu, sartzen bazara, kulo eperdia, no, ipurdi. Zer da ipurdi? Zer da ipurdi? I, asko. Niretzako, I, asko, pur, purrustak, pur, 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 ezkerrak edo katak purrustak, da, di, asko. Ipurdi niretzako da, I, pur, pur asko egiten dauena. Popako ziloa. Bai, ipurdie ez da uskize. Uskize, us, usene, el que huele mucho, uski, el que huele mucho. Ez dira bardinek. Eperdia da ipurdia. Bueno, da horrelakoak asko dekoguz sartun da. Da holan jente barri ez dikizena, ez dakoienak konozimentu euskarazkoak, ez da bia ez ere kasko. Esatzen bazara, kulo, ipurdi, ez, kulo eperdi. Da sartu leike beste bat. Gipuzkoan formara, ba, hori da, kulo da ipurdi. Ah, ba, bat, da, Grezian, ba, ez, ez dut, bueno, Ilíada da guztiak erderaz da. El gigante Polifemo. Pentsatzen du, gigante Polifemo, ah, begi bakarra, ez da? Ah, poli, que, mo, el que tenía un modo malo de portarse. Hau egon da, Greziatik kanpora da bialduta, hila batera bialdu zeuen. Greziako jentie, bueno, Greziako jainkoak, poli, que, mo, el que tenía un modo feo de portarse, ez dela modo politxe, da, bueno, hola dekugu euskerie ba kakastute, eh? Da, ez kakastuteko, garbitzuteko lan egin behar dugu, danok. Bakotxan beran modure, da, ezer galdu barik patxi horretan konforme nau, dana gordein behar dugu. Antzekoak, agin, da, orainkoa bere bai. Ze, claro, diktaduria da, ankertasune da, esatea, Berna viene del latín, del latín pernas egin barik. Da guartien, bat esan, gauza bat dago esan, beste bat antzekoa, bai, danak gordein behar dugu. Bueno, ez dugu beste zer. Dordoñatik, guztietatik, horretarako egingo hiztegi horrek, eh? Irakurri ikara barik. Iputxek. Galderak, aprobetxatu etimologia galdetzeko. Ah, bai, galderak. Bai, arroka hori jarri duzu. Arroka jarri duzu hor. Arroka. Arroka, hori gurie da. K, nirentzat K, gu dau esan, gauza asko gu dau esan K. Eta R. K, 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 pentsatzen dala, jausten dala K. K. Ba, arroka dira itsasoa sartuten diez hatzak. Hatzak. Bueno, arroka... Eta bermiotik, Esalike... bordelera dikozu horlako ehun. Arroka. Arrokak. Arroka da zeu zer itsasoan. Bai, baita no zenien, Eta mira zeu koruela arroka. Ar, ar, o, K, con gran Eta corte. rock hori da. Arroka. Gurie, Plaza, rock and roll hori. Roca con gran corte. Hori. Eh? Rock and roll. Bai, guria da. Rock. Rock. Bai. Arroka. Bai. Ar, ar, oka. Cortada, ar, arrile. Jabi, ez dakit non dagoen, Jabi proposatzen du Arkaitz lotua, ez? Ez, baina, itxosoagaz zer ikusirik deko arroka, benetan. Bai. Arroka piloa dekozuz, Bermio eta Bordele artien, joder. Bueno, arroka... Izenakaz. Ei, Izenakaz, ei, izen bereziekaz. Ei, Arroka, izu horre azkenekoa, Rocamadour Frantxit, ia non dagoen, Rocamadour, haiak herria da, Rocamadour. Ba hori Santander edo hori Koroniegaz deko Ah, zer ikusirik. bueno, Rocamadour hori, bai. Gauze bat, beste gauze bat toponimian ugaria dauena, toponimian ugaria da Rocamadour, Don. La mujer del rey. Don. Don, hau dau esan, elegante, distinguido. Donibane. Donibane Luisin, bai. Han ez da egon santuarek Joane, ez, Don Ebane, el bello corte de la bahía de San Juan de Luz, hainbeste gradoko ebaia, Donosti, nirentzako, Don Usti, el bello aro de la Concha. Giputxek ez dau izaten Usti, ustai baino, baina toponimen ikusten dena Usti. Don Usti, Don Esta, Donibane, Don... Ugari, ugari, ugaritsua da Don. Da Don da elegante. Bueno, sartu bazarie toponimen ikusko zue, zenbat don dauz. Elegante eta azkenien santua. Bai, guk Hain pentsatzen dugu, elegante bilduten da santua. Elegante santua, ez dira santuak. Santuak 2000 urtereko hie, eta toponimia hain atxin, Ba hori dira. diot, bihurtu zan Hori, santua. Pentsatzen dugu santu dira. Bai, gero bai, Gero bai, Don gero bai, Ibane, gero bai, santu bezala gero. Gero bai, bai, santuek 2000 urtereko ez gitxienez. Bai. Da gainera asko ez da dire santo askorik. Bai. Da toponimia hainbeste urte, ez dago ezer zarra haue, toponimia bai. Ez. Da, han dauz erroak gordeta, ondo, ondo gordeta, bai, atara egin bideo. Bai. Ni be bai gure doa gauza bat. Errugaz, seguru. Jon, Baina, ez Jon, lasai, galdera bat. A ber, nik A ber. be bai gure doa. Apunte bat bakarrik. Hartu hau. Apunte bat. Hor agertu da amicum latinetik datorrela, bueno, eta proposatu duzu lotura eta dena. Baina dau tezera bat, Complutum aztarnategian aurkitua, Gortuten hau. Ez du entzuten, ez da Etorri zaitez hona. Mikrofonora, Ez daukagu mikrofono bat ez da. Gortuten hau, zarra nahi nik. Errepikatuko dizu. Ez daukagu Egon hor, mikrofono bat. azaldu. A ber, Complutum aztarnategian dago Madrilen dago hori aztarnategi hori aurkitu dago, aurkitu zan tezera bat, brontzezkoa eta testo bat deko idatzita celtiberikoz kakotxen artean, eta ipinten dau sekilako amicum, Muñoz Tamela. Orduen, amicum, hori, amicum berbea agertzen da, ba, Kristo aurreko, suposatzen da, 100 urte dekola tezera horrek. Amicum. Ja hor idatzita celtiberoz. Bueno, celtiberoz edo idazkera celtiberikoz. Orduen, sekilako amicum mela eta Muñoz jarraitzen badugu esaldi hori, da holako tezera bat geometrikoa, ba hor ikusten da amicum berbea ja erabiltzen zala, ezta? Eta amicum ematen daudela ama eta kume, edo ami eta kume, Bai, non amicum hori Bai, berbea etor daitekela ama eta kume esateko gero amigo edo holako zeo zer. Ama, lotura hori egon daitekela dinotzu. Osea, ikusita latina baino, osea, gure hemen erabilitako berbea dala eta latinak eragina eduki baino lehenago edo beste hizkuntza bat zela, osea, kakotzen artean zeltiberoa, ze guk euskaldunok oso ondo ulertzen dugu zer esan gure dauan sekilako amicum mela ta Muñoz. Dinot hori, beste barik. Osea, amicum Ni horretan, berbea ja dagoela idatzita. ni horretan zeltiberotan da horrek gauzak ez, enaiz sartu. Bai. Bakotxak beran lana dekogu, da azterketak zueteko zeue horrek, da ni amiku, Amicum. amiku. Latinek M emitzen dago atzetik. Binu, bino, binum. Bai. Baina ez da latinoa. Ez da latinoa, ez. Latine hemen mitzen da aurretik. Bai, sarritzen, eh? Orain, latinek nondik hartu dauz beren erroak? Nere ustez, atxineko lekotatik. Babelen ostiko. Bai, baina dinotzut hori badagoala. Ze holan ikusten da, ze berba bardinek edo antzekoa dekoguz, da horrek esan dauie, ba, latinetik datozela, da sinestu behar dugu, zetik, ze behar dugu, da, eh? Eta Finlandian agertzen da.